Aparkaleku itxean, goizeko bietan autoan sartu nintzenean, sudurra hotzez kantatzen zuen Dolly Partonen zintaren bizkarrarekin garbitu nuen karroinez gogortu bitrailaren eremua. Pena neukan Dollyrentzat, baina une hartan zinez balioz agertzen zitzaidan. Herrialde ilun eta mutuak zeharkatzen dituen orduetan agian, ez zuen gehiagoenetako bakarrik abestuko. Tampiz, Parton ospetsuaren kasazpia andreatzeak ematen zidan goibelduraz gain, bilkura ostean zainak mehar eta zatartzear nabaritzen dituen. Tasmaniako otsoaren pareko sentitzen nintzen. Legezko geriza helduko zitzaidanerako aspaldian hila eta desagertuan nintzatekeen. Bizkitartean, Dawson bezain galduan enbilen, gau ez gau, gorrotoaren helburu finko eta zuzen, harrika hotzetan barna lanera automata moldean abian eta begiak ingurua zilartzen zuten elurrez estali mendietan josiak. Etxerako bidean, betiko bihurgunean zela konturatu nintzen, makadam hormatuaren gainean ausartzen zen zagarroiaren ez lehertzeko autoaren lasterra mendratu nuen. Atzagaren olerkiaren arabera, honeko 27 hitz traketz baino ez hitzakeen ahora. Eleapur horiekin, argatik mundua ezagutu desieraz zanpatua zebilen. Nolabait, azularren zagarroaiaren erdetua, zen alaber, ene potreta kapetut, aditz hain pobre eta eskazak Espainietan anitzetan landerrean nengoela. Autoaren argien menean aberearen nekeak aztertzean, izpirituan minberaki ahal zerabilkidala lukatzukain erran nuen. Aski izan zitzaidan lasaitzeko.